Gabon. Leku gai ordena, 8 puntu, 9 errego galdera eta 10 bat mozio bat. Bueno, betiko duzengu, eta ziren duzengu. 2008ko urriaren 25 izandako bakarri dagozkien aktak onartzea. Bozeramaileen bileran esandakoetatik aparte inot, edukazio zer, aktei buruz, esateko. Bueno, orduen onartutzat emoten dire. Bakatu joan, aktakaz gauz ez da. Bai. Bozeramaile bat komenta dugunez zuen behar da. Bai. Eta hor, bozeramaileen bileran esandakoetatik dinot aparte, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena kontu emotekoak dira. Bosgarrenera pasauko gara, beste komentariorik ez badau. Udalaren aurrekontuko 10.2016 kreditu aldaketaren hasierako onarpena hala badagokio. Partiden zenbatekoetan doiketak egiteko kreditu transferentzia. Eta izango litzake udalaren aurrekontuan kreditu aldaketa espediente bat tramitatzea ondoren azaltzen denaren arabera da gastuen aurrekontutik gutxitu beharreko partida zeintzu diren azaltzen dira, guztira 30.508,42 euro eta gehitu beharreko partidak kopuru berberean. Bueno, bigarren, hirugarren da laugarren puntuek esan dozu moduen barri emoti baino ez izen, ogasun batzorde paseta dauz, eta bosgarrenien proposatzen da kreditu aldaketa batzuen onespena. Gitxitxu bierreko partidak, intereses préstamo BBK 2008, estudios y trabajos técnicos, transferencias eskualde enplegu plana, inversión campo de fútbol Urbieta, vestuario Udaltzaingo, seguro responsabilidad civil, actividades, parte hartze proiektue, hermanamientos, anekidetza, retribución personal laboral fijo brigada, complemento de destino personal laboral brigada, complemento específico laborales brigada, eta gehitxu bierreko partidak, conservación otros edificios, energía eléctrica otros edificios, útiles y herramientas de brigada, eta otros servicios exteriores, parques y jardines. Guztire, 70.508,42 euro. Bueno, gu puntu honetan absteniduengo gara, purtsu eta gauzelako ados plantietan dane aldaketiegaz, eta guzteko jakun azaltzia segaitxik ez gauzen ados, ez? Ez gauzelako ados, ez gehitu beharreko partidatan, eta ere gitxi hau horren ondorioz gitxitu behar dien partida horretan, ez? Gehitu beharreko partidan artien ikusten dugu, alde batetik dago konservazion de otros edificios, horren inguruen printzipioz esebez, beste alde batetik dekogu energia elektrika otros edificios, 2.000 euroko igoera bat plantietan dena, igoera honek harritxu itxeozku, iraien bertan onartu gendulako beste kreditu aldaketa bat, partida honetara 3.300 euro bideratzen, orduan apurtxu erraru itxeaku iraien kreditu aldaketa bat egoti honen favore, eta azaroan beste baten biarrizeti, ez? Arrazoi bardine ikusten dugu, utiles y herramientas brigadari dagaukizonez, 6.508ko igoera bat plantietan da, eta iraien osoko bilkura honetara ekarri zen duen kreditu aldaketan be,
partida horretarako 4.600 igoera bat plantieta zan, ez? Orduan bai ikusten dugu, bi partida horretan, bi kreditu aldaketa emon diela, azkenien 3 hiletan, ez? Orduan hor azalpen bat gehiago, bai mereziduko bala, ez? Eta gero batez be, kezkagarriz ikusten dugun igoerie da, azkenengo puntuen plantietan dozuen hori, ez? Otros servicios exteriores, parke jardinak partida horretara, 52.000 euro gehiago jartzi plantietan dozue, eta bai kezkagarri ikusten dugu, bai aurrekontuen onarpenien, azaldu gendulako kezka bat, purtsuet gure ustez, udal honetako aurrekontuetan zelako pisue hartzen duen parke eta jardinetako gastuek, eta ikusten dugu, datu horrek eskatzen bagaitxun, ikusti urtien zierganera, dala igoera handi bat esetzen duen partidea, kezka bardinegaz ikusten dugu, ze kontuten hartzen badugu, momentu honetan, udal aurrekontuen dauzela, 4 partida ezberdin, parke eta jardinetara bideratute, 4 partidan hartien, 300.000 euroko aurrekontu bat dekogunien, beste 52.000 euroko igoera bat, esan daigun, parke eta jardinetara joango dana, guretzat kezkagarriz edan gastue eta kezkagarriz edan gastu igoeri izango litzeke, ez? Orduen berez, gastu hori ez badugu justifiketa ikusten, edo gastu igoera hori ez badugu justifiketa ikusten, gatz ikusko dugu plantietan dien murrizketak edo soberan dauen dirue deitzeiakon hori kentzeko plantietan dien partida txikitziek, ez? Horretan be, horre hogasun bat zordien be, geure iritziz emon genuen horreu esan partida ezberdinen inguruen, osoko bilkurara batez be, ekarri nahi gendun puntu azpimarragarri zena da, brigadako edo langileriatik, 3 partida ezberdinetatik, 40.000 euroko jeitxiera bat plantietan dala, ez? Orduen, honek guri hausnarketa batera eruten gaitxu, eta hausnarketa horrek konsulta bat eitxera eroan gaitxu, eta zan, ia brigadan, edo horrikuspen falta bat egondan langileriari dagokizionez, edo segaitxik izeldiken, diru bat sobretie urteak abuen partida konkretu horregaitxik, ez? Eta moinakuna salpena izen zen, normala zala urteak abuen diru hori sobretie, batez be brigadan egon dien beharrez berdinek, batez be ordezkapen beharrak, ez dielako kubridu izen, ez? Orduen, hor, kubridu ez izen hori ulertu like aurrezte nahi bat egon dala brigadati bideratu nahi izen dana, edo beste inoiz osoko bilkurara honetara ekarri izen dugun moduen, ikusten dugu lan horretan gerota tendentzi gehiago dauela kanpo kontratu edeki esan enpresari gerota lan gehiago emotera, eta publikoak dien lanpostuen bidez betetan dien lanari, gerota pisu gitxi hau emotiena, ez? Eta hori holan izango bazan, bai gure kezka adierazi nahi izango gendule, ez? Eta azkenengo, eta lotute bai langileriako partida hori bajatziek sortzen dozkun kezkari, purtsuet ikusitxe lanpostuen balorazioa bideratzeko momentu honetan udalak bideratu behar duen diruen inguruen gauzen gora berak, eta negoziazio mai ezberdinetan ikusten gauzen, atzerapen ezberdinek ikusitxe, gu bai ikusten dugu momentu honetan langileriara destineta dauen diru bat mobitzie, ez dugu ondo ikusten, ez? Orduan, oinartino moduen, kreditu aldaketatan absteniduen gara, eta gaur be, bota dien arrazoia haitxik absteniduen gara. Bueno, yo por aclarar un poquito, si es posible, decías, sobre todo al principio, que no estás de acuerdo con las que se disminuyen, pero bueno, se disminuyen o de las que se detrae para ampliar las otras. Eso es así porque se ve que en el mes que queda no está previsto gastar eso.
y dices que quitar, por ejemplo, de partida de personal, pero si quitar o no quitar, al final, al 31 de diciembre da igual, porque es que no se conserva para el año que viene. Entonces, si no se va a gastar ahora y hay necesidad en otra partida, pues para eso es la transferencia de crédito que proponemos. Y en cuanto a que algunas partidas, como esa de parques y jardines, que te parece que es mucho lo que se necesita, muchas veces no es que la propia partida necesite tanto o que necesite todo eso más que lo que se presupuestó, sino que como hay partidas vinculadas, como sabes, a veces hay algunas partidas que no son esa, que son las que tiran de la vinculación, y entonces al final esta es la que hay que incrementar, pero no porque realmente el gasto en esta sea tan grande o comparado con lo que se había presupuestado. Bueno, orduen bozketa egingo da, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, Seigarren puntura pasako gara. Euskal Autonomia Erkidegoko tokiko jasangarritasunerako konpromisoa berritzeko akordioaren atxikimendua. Udalsarea 21 jasangarritasunerako udalerrien euskal sarea. Proposamena izango litzake Euskal Autonomia Erkidegoaren jasangarritasunaren aldeko udalsarea 21 jasangarritasunerako udalerrien euskal sarea konpromisoa berritzeko akordioa 2016ko aprilaren 26 onartutakoa. Hori izango litzake proposamena. Bueno, Gabon danori. Dakizuenez, 2012ko abenduaren 20an sinatu zuten udalsarea 21 jasangarritasunerako udalerrien euskal sarearen eratze hitzarmena. Ontxe ekartzen dugun proposamena edo proposamena da edo honen akordioan sedea da Euskal Autonomia Erkidegoko tokiko jasangarritasunarekiko konpromisoa berritzea. Udalsarea 21 jasangarritasunerako udalerrien euskal sarea handitzeak kidetako administrazioen jarduera esparruari eta kopuruari dagokionez. Sareak jarduenean egindako 14 urtetan tokiko agenda 21 Euskal Autonomia Erkidegoko tokiko jasangarritasunerako politikak kudeatzeko tresna nagusia bihurtu da. Eta hori dela eta iritsi da momentua jauzi kualitatibo bat emoteko. Eta, bueno, kide guztien implikazioa eta konpromisoa areagotzeko udalsarea 21 bidez Euskadi jasangarritasuneko erreferentzia bihur dadin. Pasadan hastien ingurumen komisiotik pasatu gendun asunto hau, Gernika Lumoko udalak ja aspaldi sinatu zen lehenengo akordioa eta ontze momentuen bakarrik planteatzen duguna da berriztea. Olentzik segiduko dugu jasangarritasunerako politikak lantzen. Bai, egitea da, aspalditik garakide sare honetan eta toki agenda 21ko ekintza plana daukagu garatzeko eta udalsareako kide izateak laguntzen dugu ekintza plan hori betetzen eta jasangarritasunaren bidean jarraitzen eta guk alde bozkatuko dugu. Orduen bozketara pasoko gara, proposamen honen aldekoak aho batez onartzen da. Zazpigarren puntua, Gernika Lumoko udal merkatuko postu finkoen emakida administratibokoak adjudikazioa. Espedientea burutu da, lehiaketaren bidez prozedura irekian, Gernika Lumoko udaleko azokan hainbat leku ustiatzeko eta erabiltzeko erabilera pribatiboan administrazio emakidea esleitzeko. Eta espedientea azterturik
udal osoko bilkurak erabakiko lukena da udal azokaren honako postuen ustiapenari eta erabilerari begira, erabilera pribatiborako administrazioa emaki da esleitzea hurrengo lizitatzaileei. Lehenengo loterako Lourdes Astoreka Egia, laugarren loterako Arantzazu Urrutxoa Gondra, seigarren loterako Josefa Rodríguez eta Jesus Azuaga, zazpigarrena Busturialdeko Partzuergoari, zortzigarren loterako Iturbe Anaia Karategiak eta beratzigarren Juan Lopetegi Senperenari. Lizitatzaile esleipendunei jakinaraztea erabaki hau eta lizitazioa kontratatzaile profilean argitaratzea izango litzateke proposamena. Nik batez be galdera bat, kontratazio mailan ni azkenengo sobrairek izanean nintzen egon, baina aurrekoan, eta zuk orain irakurri dozu zenbat enpresa aurkeztu diren eta denetara segi izan dira, eta horietatik bat Urs Partzuergoa da, beraz, komertzioa ez dana, ez? Baina kezkagarria da horre utzik geratzen direla, beste horren beste uste dut, ez dakite Jon zenbat diren denetara, igual inakik jakingo deu, zenbat postu diezen denetara, baina erdiak edo lan utzik geratzen direla. Orduen nik bai imaginaten dut, hau atera danean enkantera boletinean edo non publikatuko zala, baina hortik gora gitxi iragarri da, oza, jenteak ez dago jakin. Uste dut ez dela nahikoa edatu, kezkatu egiten gaitu, hori bada plaza eta azoka da guretzako modelo bat, babestu behar dana, dendari txikia tira eta betiko plaza da, eta ikusten dugu bai hori barrukoa zein kanpokoa be, ez da ala rondo ez, eta horren inguruen zozer egitekotan be egongo gara. Baina bai gure do jakin, ea orain, dagoen egoerarekin, panorama honekin erdiak itxita eta erdiak zabalik eta horietatik bat Partzuergoa, ea zer egiteko asmoa deko udal talde honek besteak beteteko alden eta zer txikizenean, epe txikizenean, ea pentsa bada, nik ez dakit igual, aprobetsatuta garapen agentzia bat dagoela eta handik sustatzailea pasatzen direla eta bertan ipini publikatu, aukera hori dagoela. Ez dakit oso ondo, igual hau Jonek esango doztez kontzesio bata eta uste dut 15 urterako kontzesinoa dela, orduan igual aldatu beharko da, ez dakit arautegize edo, galdera da zer egiteko asmoa da hau, plazie beteteko eta hori. Bueno, aprobete konte bengo zetandoan hori geusi. Bueno, hace 25 años se hizo la concesión administrativa de los puestos fijos de la plaza. Se han cumplido ya los 25 años y se ha vuelto a sacar a concesión. Sí se ha publicado y a los actuales concesionarios pues también se les ha enviado una notificación personal. ¿Qué ha pasado entre los que están hasta ahora? Ha habido 6 empresas de las que están hasta ahora, empresas o regentes de los puestos que han vuelto a solicitar, han cumplido con todos los trámites y son los que hoy proponemos aquí para que se apruebe la concesión. Ha habido otro caso que se ha jubilado y 2 casos que no quieren seguir y lo dejan. Pero hay otros que se han, no sé si despistado o ha sido algún malentendido. Un caso en concreto que ocupa 3 puestos más otros 2 que le rodean que no se utilizan, que es, lo voy a decir, es la pescadería. Tienen todos los sobres cumplimentados y cerrados y lo tenían para la fecha de presentación, pues ha habido un malentendido y no lo han presentado. Y me consta que hay otros 2 casos, si no iguales, parecidos. Entonces, vamos a ver en un plazo prudencial cuántos de los que están de verdad querían seguir, que de hecho están todavía allí, quieren seguir y por lo tanto si van a... es que no sé exactamente cuál va a ser el procedimiento. Si hay que repetir uno igual, porque tengo
tengo que informarme de eso, que ya hice una pregunta delante tuyo, además una comisión. En la primera mesa de contratación lo pregunté porque ya al ver, por ejemplo, el caso de la pescadería que no estaba, supuse que sería un despiste y así lo expresé allí, pregunté y no me supieron responder en ese momento. Entonces estoy esperando esa respuesta. Una vez que sepa eso, si tenemos que volver a abrir un proceso como el anterior o se puede simplemente por orden de, teniendo en cuenta el tipo de actividad, por orden de solicitud, si se pueden conceder. Y sabido eso, sabido cuántos puestos quedarán vacantes, pues luego ya pasaríamos a esa otra fase que tú comentas. Esa es la idea. Nik apurtzu egitzearen, Iñaki da feria eta feixetako zinotzi zen, baina merkataritza tipe hau konkurso batera horretik eurekaz batzartu ginen, saltzaile guztizekaz, eta jakitzeko apurbe saltzaile eta postutako adinek, eurez asmo deken, zenbat urtetan jarraitzeko asmoa deken, eta hori dela eta datori jasota Iñaki da batzartu ziren eurekaz apurbet, honek Iñaki eta bezen pliegoak, jakitzeko zer erantzun eukiko ebi esan. Eta dakigunez, batzarra nahiko produktibo izen zen, esan saltzaile horretik, geusek Iñaki kontatzen moduen izen diela, eta gero beste unien toki garapeneko batzorren komenten du moduen plan enplegu lokaletatik edo plan de enplegu lokaletatik ikerketa hori esan gendune plazako erosle eta saltzaileena baitxe berango dugule barruko plaza erekin barruko erosle eta saltzaileen negoeri eta apurret identifiketako nortzuen horri saltzaileek, nortzuen horrek erosliek, erosten dabenak ze produktu erosten daben, segunetan joaten dien, gupe jakitzeko gero utzi dauzen lokaletan da zer eskaini eginken. Eta ero, dakizu moden baitxe, hirigune tipe 2007 zen, ganea zukein 2007 urtien, perko, parkatu, nik ustean 2007 zen bazala, perko edo ikerketa lan bat intzan jakitzeko Gernikako merkataritzan egoerie, eta teknikarizeko esaten dozko, hori komenia lan barretik urteri behin barriztie, eta hirigunak aurkeztu duen, baina baitxe beste proiektu eta obra batzukaz, eta aurten ezingo dugu egin, baina guraz moda datu urtean edo. Haure kontuen arabera hori komenteko dugu, apurbet bultza hori motie merkataritzari da batez be komertzio txikizari. Vale, azaltzeak. Bueno, proposamen honen aldekoak hau batez onartzen da. Amunagako laugarren partzelaren xehetasun azterlana behin betiko onartzea. Gai honen inguruan proposamena da Gernika Lumoko hiria antolamenduaren plan orokorraren Amunaga industria erabilerarako lur hiritarraren laugarren partzelaren xehetasun azterlana Servicios e Inversiones GLA sustatuak onartzea. Bigarrena, erabaki hori Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea eta zuzenean eragiten dien jabei eta gainerako interesatuei bidezkoak gertatzen diren errekurtsoak adierazirik jakinarazpena egitea zuzenean. Hirugarrena, hirigintza zerbitzua eman izanaren ziozko likidazioa egitea dagokion udal ordenantzak zehaztuta duenaren arabera. Hori da proposamena. Bueno, apurtxu bete kokatzeko eta hitz normalak azaltzeko Jonek horre hitzen dikoak bota da bena. Bueno, osoko bilkor honetara dakagune da azterlan zehatz baten aprobazio bat, ezta? Azterlan zehatz hau dau, konkretuki Amunaga poligonoan Renault konzesionarioa orain urte batzutara arte egon zan lekue. Dakizue moduen, Gernikako sarreran dauen poligono hori, ez dau, egoeranik honenien, esango dugu,
Eta euki gendun enpresa baten aldetik proposamen bat eraikin berri bat egiteko, oin esan dute moduen, Renault konzesionario hori dauen lekuen. Proposamen hau zan supermerkado bet jartzeko, eta baina eskatze ben plan orokorrak lursail horretarako markatze ban eraikine apuru eta aldatzie. Horretarako onartu gendun edo bultzatu zan plan espezial edo azterlan hau. Azterlan honekin zeiken da planak marrastute ban edo proposatze ban eraikin bat forma aldatzeako, alturak bajatzeako eta zabalera irabazteako. Eraikitzen dien metroak lehen planak proposatzen da bezen bardin ediez, eta plan honen onarpena edo bultzatzie gure udaletxien edo udalbatzan esku dau. Gu nahi badugu edo proposatzen danak uste badugu herrizentzako interes dune dela, aurrera eraten da edo bestela izten da planak proposatzen daben volumen horregaz. Eta, bueno, guk azterlan aurre errateko kondizio bi jarri gendu zen sigla enpresa honeri. Batazan, poligono horretan dauzen jabe guztizeri euren keskak eta arazoak entzutie eta era alden neurrizen soluzio bat emotie hor dozen problema guztizeri. Zestire gitxi. Eta beste bat, eta hau izan gaindi ezine, zan poligono honen urbanizazioan amaiera. Poligono hau bere sasoien gelditu zan amaitu edo errematau barik, zati handi bat egin da dau, baina guztiz amaitu barik gelditu zan. Orduen, kondizio horrek bete diez, enpresa honek egin deulan bertako jabetzagaz eta nik uste dut jabetza posi dauela, jabetza nago esaten poligono horretan dozen pabellioin jabiek. Nik uste dut posi dauzela, ze entzunak sentidu diez, eta euren arazoak uste dugu konponduko dizela. Eta beste alde batetik, ona enpresa etorri da borondate honagaz, baina guk udaletxetik eskatuz dago berme bat, poligono hori amaituko dela eta era egokizien amaituko dela. Horretako jarri deu urbanizazio proiektuen amaierarako aurrekontue bermatute gelditzen da hemen udaletxe. Eta beste barik, hasiera baten alkatetza dekretuz aprobozan, egon da epe bat, reklamazioetarako eta oin boletinera bialduko da, hemen aprobatzen badugu. Beste barik. Guk ezetza mongotzugu puntu honeri eta gero azalduko dut segaitik. Oin, zurt dut? Bale. Buskatu ostean bengo gendule pentsetan, baina, jakin badakigu poligono horretan urbanizazio arazok egon direla, inguruko eraikuntzen jabien artien ziur gauz posik ongo direla, udalak betein dau arazo hori, urbanizazio arazo hori, evidentea da. Baina, karo, hor badau beste asunto bat dana ereduen talka, eta hori azaldukuran eban. Badakigu, horki dekogu zenbat jardueren araudi eta ez dago laudan honen esku. Hori goiti bera dator, Eusko Jaurlaritzatik, Eusko Jaurlaritza dago Madrileko lege gortetako eta Europar batasunetik datozen araudien menpe, oza da,
goiti berako katalata jerarkiko bat, eta hori oso argi dekogu. Baina ezin dugu aukera pasau itxi, argi itxibarik enpresa horiek aldi da uste dut. Aldi moduko nazioarteko multinazionalak euren ereduarekin egiten daben kalteak, aipatu barik. Enpresa horiek monopolira jokatzen dabe, hau da, kompetentzia monopoli moduen antolatzen dabe. Kokatzen dire konsumo zatiek irabasteko bata besteari. Eta horrek eragin bideokoz. Zuzenean inguruko jarduera ekonomikoarekin ez daukelako lotura, zuzeneko loturarik. Eta bestetik kontsumoa esitu egiten dabela. Esitu egiten gaitu eta behartu egiten gaitu azkenean euren ereduaren arabera kontsumitzera. Zer egin dauko horrek? Ziur nau denok ikusten dugu. Bertoko produktoreak ez direla kontutan eukiten, eta bertokoen kontsumorako ohiturak aldaraz egiten dabez. Enpresa handi horiek behin hori lortuta, euren negozio nitxoa irabazita dauke, doazenean izten dabena da basamortu utze. Eta horrek eragin zuzena dauko bai Gernikan, baina batez be, Gernikan bat arloetan, eta eskualde osan bai. Gure eredua ez daki, gure eredua da beti goragoko antolatutako eredu bat. Elkarlanean sortutako eredu bat. Guk gure dugune da merkatari txikiak, herriko merkatariak laguntzea. Guk gure dugune da Gernikeko merkatua bultzatzea. Guk gure dugune da Gernika izan daien eskualdenetako motorretako bat. Guk gure dugune da elkarlana sustatu emprendedore txikiekin eta produktoreen artean beste kontsumorako eta produziorako eredu bat lortzeko. Legegintzaldi hau hasi izanean, gobernuan dagoen taldearen lotariko bat, izen zen elkarlanean jarduteko errestasun gehiagokiko bera erakundeekin. Komunikazio beagoa eta harreman fluidoago bat gure herrian eta gure eskualdean garapenari bultzada bat emoteko. Eta legegintzaldi hasi izanean, gogoratzen dut, zelan gobernu ordezkari bi aldundira joan ziren eta aldun nagusiarekin topaketa bat eukieben eta hori prentzan agertu zen. Baina horren ondoren ez dugu beste munduko ondoriorik ikusi, hau da, betiko inertziak eta betiko joerak ikusten dugu, eta gure eskualde azkenean etorriko da nazioarteko enpresa horren azkenean kapital potente dun kapital aglomerazio bat da. Azkenean lortuko dagoena izango da beste aukera batzuetarako aukerak murriztu eta gure eskualdea kolonizatu. Eta hori da guk azpimarratu gure dugune. Guk gure dugune da beste beti goragoko eta saretutako produzio eta kontsumo harreman bat. Gobernu honek eta beste Bizkaiko eta Euskal Herriko erakundeekin kapaz balitz horren alde egiteko, gube bai, horren alde jarduteko prest gauz. Baina ez dugu, gure ezetza erakutsi gure dugu eta aldarrikatu gainera. Nik zuen kezkie ulertzen dut, ze gure kezka bardin izen da. Baina zuk esan duzu moduen, hemen legiek kaskada baten moduen datoz, bai Madriletik, Gasteizera, Gasteizetik Bilbora eta Bilbotik Gernikera. Eta lege horrek esaten dabena da, guk ez teko gule baimenik
ez da eskubiderik oneri, lizentzia oneri ezetz esateko. Beraz, zuaz ados egonda, guk baietz bat obikotzago oneri. Eta guztiz ados gauz, gube pres gauz, eta ados gauz, bultzada bat emoteko herri denda eta komertziari ziri. Eta, bueno, zuepe ados hausilez, zuen proposamenen zain gelditzen gara. Ederto, dana dela gobernuen zuen zauzie, baina ederto. Nahi dozuenean batuko gara eta plangintza bat egin genke horreri buruz. Barkatu dugu. No, aparkatu. Zinere parkatu. Arazo hau eztabaidatu gendun merkataritza hasierako bigarren bilera baten edo merkatarizekaz batez be hau azaleratu zan, ze eurepe entzun dabe hortik aspaldi eta egon ziren kezkatute kontu honegaitzik. Eta eurek hasin izan berba eta saldu zan zelan, Albertok esan den moduen, ez dan gure eskumena zuzenien eta zer etorriko zan zerren beharko gendun. Eta horregaitzik, gupe eurekaz planteatu gendun, beste dinamika batzuk, ideia jasotzi uren gandik, herritarren gandik, eta Albertok esan dutzen moduen, zuen gandio da, inoski. Gu gauz gobernuen, eta hori da gure egin beharra, baina egiz esan zabali gauz, ezagutzen diren hortik egin diren praktika hon, edo ideia barrizeke hartzeko, eta herriko merkatarizeri laguntzeko, nahiztak kompetentzia edo eredu hauek etorri zelan bideratu eurekin. Baina, bai. Bai, zuzenean lotzen dut esatako, lotzen dugu, edo lotu leike, onelako kanpotik etorritako ekimen hau, esatako, adibidez, Gernikako merkatuaren garapenarekin, zuzenean. Eta hori, mereziko leuke, azteko kezkagarria da, ados. Eta mereziko leuke, buelta bat baino gehiago emotea kontuari. Bai, hori dela talen inigo kasaldu dauen moduen, tokiko enplegu garapen bitartez, hor ikusigu baliabide bat, hasiera emoteko lako, azterketa txiki bateri, ikusteko zelan kontsumitzen dan, eta beste gai batzuk eta hortik hasi apurtzu bede bai arazo hori irruteko da, eta hor ikusten, ze urtetan dan, eta hortik aurrera jarraitu lantzen gai hau. Espero gendun hau gertatzie, azoki gazbe bai, engendulako galdetegi bat, eta ikusi izan, erretiroakaz edo jubilazioakaz, eta zer retorri alzan, eta gero gai hauekaz. Eurekaz, gai garrantzitzu hau eztabaidatu da. Ez, dinot, ez dakit zein dan foro egokien horretarako. Berba da, azteko gure arteko bilera bat gure zenke, edo zeran gure zen duke landu. Bai, nik Inigok eta Albertok ondik usten badabe eta ado suposatzen dut, ez da? Nik azpimarratzeko gauza pare bat bakarrik Albertok esan dauenaren gainera, aurreko puntuan, justo merkatuaren azoka horrena eta kezka hau mai gaineratu dodanean esan dugu gure taldearentzat behintzat hau dela eredue, bai. Eta justo holako superfizie handiak edo holako supermerkatuak eredu horren kontra doa. Jonek oso ondo azaldu dau, baina nik uste dute azpimarratzeak merezi dauela, ze herri honetan olako ekimenak olako proiektuak egon dire. Eta nik gogoratzen dut, aspaldiko batan Gernikako sarreran, Jose Mari gogoratuko da seguruenik orduan, Eusko Alkartasuna moduan geunden hemen oposizioan, eta holako superfizie handi bat egingo zen, proiektua mahai gainean egoan, eta azkenean etzan egin. Eta horren ostean egon dira beste egitasmo batzuk, forun uste dut azkenengoa, edo holako egon dira beti mahai gainean, eta merkatarizek mugituz horren kontrako zera beti jarri dira holako proiektuen kontra, merkatariz mugitu, udalaren laguntzarekin, lortu da ez egitea. Nik ulertu dutzat Albertori udal gobernuaren eskuetan egondala gauza bat, eta da pabilloia bera
azalera bardinen mantenduta be, baimentzea enbedaltueretan izetea zabalerara, zabalerari gehiago emon. Hombre, igual ez bagen nion emon baimen hori behar bada ez eban egingo, ez dakit beti da moduren bat. Eta arrazoi oso deko jonek esaten dagoenean, bai, ekoizliek ez dutu egiten da bezalako, eure produktuak erosten da bezalako, eurek markatzen da bezen prezioetan, eta hori da esklabizatzeko modu bat, eta ondo dakitzen nabilen esaten, eta gero beste alde batetik merkatari txikizek, Gernikaldeko merkatari txikizek igarri egingo dabe. Olako superfizie bat datorrenean, euren kontra doan gauza bata. Eta naiz eta guk eta eureko orain kanpaina bategaz hasi kontsumo lokala bultzatzeko, horregaz hasiko dira, hemen kontraesan handize dau. Kontsumo lokala, bertoko kontsumoa bultzatu gure da, eta holako monstru bat ipintzen dugu hor parean. Jonek esan dago ezen gauza guztizegaz. Hori ez da gure eredu ekonomikoa eta erosteko eredua. Orduen, ni poste naiz adosten badugu eta berbetan nazten bagara, baina zoritzarrez kaltea eginda dago. Gauzetxo, aklaratiaren bakarrik, ze hemen entzun dotezen gauzen arabera, ez da, aburbete eskape ben jau nik azaldu duten tamainutik supermerkatu honek. Monstrua, usuek esan duzuen moduen, da, monstroen artien txikizena. Ez da heltzen 1000 metroko bentako azalerara. Gernike barruen, kasko barruen, gehienez izan aldie 389 metrokoak. Hau da, urrengo eskaloien dauen supermerkatue. Ez da, ez gran superficie bat, ez mold bat, ez monstruo bat. Da, supermerkauen eskalafoien momentu honetan dauen benta superfizierik txikizena. Hori bakarrik aklaretako, eske ez dakit, emoten dugu hemen Maxtenterran bat edo datorrela, eta ez dakit nusartuko. Bai, aldi denetateko denda tamainoa dukoz, kontu da eredua. Gerniken honelako plantamendu bat aukeratu dau, Bilbon nik bat badakit zabalduko dabela, da, ez dakit, denda zabal bat, baina kalean dauena, esan gure dut, danetati baina kontu da eredua. Eredua da, zeo zer benetan etorkizunerako gure bizitasun ekonomikoa bermatuko dauena ereiki gure badugu, mugidu inbargara. Ze ostantzi, benetan, mugidu inbargara. Ze ostantzien datorrena beste hori da. Eta hori da kaua. Nik biztan dute, holako gai batek urtean deu, sakuen barruen dana sartzen da. Benetan, sakue zabe txikizi dela, eta bota, eta gerautan dizago. Edo zer. Geuse bada, horre grande superficie, edo esaten debena, dendak eta holakoa dauzenak alboan. Da, Alberto, esan den moduen, hau da, 1000 metro ingeru edo hortibera, edo kitxio. Da, janarizek. Kompetentzie oin dauzenakaz. Ze gerriken gerregunien dekuzuz Eroskibi, BMB, lehen erkoreka izen zirenak, Lidl, azte izima dozen erdibepa dauz, ez da? Dia, hemen forun dau beste bat, gerrike barru beste bat, Genagoretxea, eta esan duzu bertoko kontsumoa. Bertoko kontsumoa, realistek izen ginen. Gero unien baserrezen, nok izan da behar. Oin 40 urte bai, edo 50 urte. Ni baserriko gurasoak eukindotaz. Eta baserrezen orduen bai itzen zan. Gerra hostien eta ontxe 50 urtera arte edo 55 urtera arte. Ordurik ona, jente guztize, abarkak itxi, da kalera etor da, irire, ez da? Da berteko konsumoa itxeko, berteko produkzioa bida. Da ze pastetan da, zu basura zerre gutxire, da dekuzuz ganederu bi, dekezenak, ez da izen matxal, eta behi, ez da? Edo gehi jau. Dare da bile, herri guztize. Baso mendatara berdine pastetan da. Baso ibarren glure eta berdine, berteko kontsumoa nun dau?
bertoko kontsumoa itxeko produzioa bida, bertokoa, da ez dago apenas. Ez dago apenas. Eta koloniziatu egingo dozkuela, nik bitzat egin gauzela, ja. Nik uste baiet, ze berteko produziorik, eta ez padau, berteko kontsumorik ez dau. Uniko, benetan, izetan da, geuse ederra, Juan, Gerniako plazara, da, Bitor Oroz, salburu ordeak, esangoan hemen, ez da bela eskolarrizen onena Gerniakoa dela. Horregaz, posik bazauz, baina ez osoz posik, segatxi, ze guztien zuz, ja, baserritxarrak, gurasoak, guztien jakenak lurre, eta lanetxi, euren hortue, preparetie, da Gernika etortie salmentak eitzen. Haren semiek eta haren alabak ez zebe segiuten, ez zebe jarraitzen. Da ez zebe jarraitzen hori bakabetan doa, apurken. Da metodologia zein da animetako jentie baserrizidek ezen bertan lan eitzeko. Baina, nik horretxe dinot, nazte ez duzela den bierdanak. Gerniako plaziek funtzionetie hori geuse garra da. Benetan garra da, eta politxe, eta aztelen guztietan jentie etortzen ona, eta salmentak egin, eta eroskeketak, eta holako gauzek. Baina kolonizatu, gure ez dabe, nire bezala apurtxuet dano gauzela inde, dano, apurtxuet, batzuk gehiago, beste batzuk itxitxu hau, dano. Eta horre enpresa horrek, hengo du kompetentzia eruen artien, ze aldi alemana dire, da Lidl alemana da antza nik untzu dutenez, produktuak antzekoa dekez, da euren artien etxen du kompetentzia. Hori izango da, eta bat amatek sartuko du. Geu zabalduko du, baina igual amendik 3 urtera sartu. Holako bat. Produkzio kontsumo zurrunbilo hori negatibo izaten jarraitu beharrean, alindu gaitesan positibo izaten. Ni gainera alderdi positiboarekin gelditzen naz. Gure esetzaren arira eztabaida sortu da eta beste zozer lantzeko aukera. Monto dau, baina proiektu batek gaitzik, horre proiektuak akauen, da hori, zeman milimetro gitzi hau, ezta? Da kompetenzia esan dugune, kolonizazioa, jain dejauz faia hortik, da uniko ingo du, ingurue apurtxuet lemaino beto itxi, han bertan dauzen aia lanien, belloietan, hobeto dugu duz geuse. Eta hori errezintzako negozioa do nadala, errezen negozioa da jenti ondo gustora goti, hori da negozioa. Da ganera hori legiek ez bizten ezetzizat. Proposamen honen aldekoak, kontrakoak, lehen bozeramaien bileran esan dugu mozio bat aurkeztu dauela Emigrados Sin Fronterasek eta hori eztabaidatzeko pleno honetan. Badakizue, eztabaidatu ahal izateko urgentziaz tratatzeko bozkatu egin behar dela. Orduen, eztabaidatzeko aldekoak aho batez onartzen. Jonek esan dabe moduen, Emigrados Sin Fronteras ONG-ek sartundako mozioa da. Irakurringo dut eurek bihaldutako proposamena. Apoyo al proceso de paz de Colombia y solicitud al gobierno colombiano de protección y garantías de la integridad física a personas lideresas, defensoras de derechos humanos y movimientos políticos y sociales de oposición. Después de más de 50 años en guerra, más de 250.000 personas muertas, 50.000 personas desaparecidas y cerca de 8 millones de personas desplazadas, Colombia, mediante negociación política entre el gobierno colombiano y las Fuerzas Armadas Revolucionarias Ejército del Pueblo, pone fin en conflicto social, político y armado en la que ha estado sumida en estas últimas 5 décadas. Actualmente está en proceso de instalación de la Mesa Pública de Negociación con el Ejército de Liberación Nacional,
se espera se inicien también los diálogos con el Ejército de Liberación Popular. El proceso de negociación entre el Gobierno y las FARC, realizado en La Habana, Cuba, con el acompañamiento de la comunidad internacional, no ha estado exento de incertidumbres y de sobresaltos. A pesar de haberse firmado el acuerdo final el 27 de septiembre de 2016 en Cartagena, el 2 de octubre, mediante plebiscito, una parte de las colombianas no respaldaron la negociación y el inicio de la implementación de lo acordado. Esta situación hizo necesaria la revisión del acuerdo final y lograr, por ende, un nuevo acuerdo, en el que se han incluido las propuestas de las personas que votaron no a lo inicialmente negociado y acordado. Finalmente, el nuevo acuerdo ha sido ratificado por las partes del 24 de noviembre de 2016. El logro de la paz debe resolver todos los obstáculos, pues la paz es un derecho. Por tanto, es necesario el diálogo entre todas las personas colombianas y todos los sectores sociales y políticos hasta lograr la paz definitiva, duradera y con justicia social. Por tanto, el Pleno del Ayuntamiento de Guernica-Lumo manifiesta reconocer al Gobierno colombiano presidido por Juan Manuel Santos y a las FARC su compromiso incansable por lograr la paz, al igual que a las organizaciones y movimientos sociales por su persistencia en este propósito. Respaldar los acuerdos de La Habana entre el Gobierno Nacional y las Fuerzas Armadas Revolucionarias de Colombia, FARC, ratificados el 24 de noviembre del 2016, que constituyen un logro de la sociedad colombiana para la superación del conflicto social, político y armado y conseguir una paz duradera con justicia social. Saludar al inicio de los diálogos entre el Gobierno colombiano y el Ejército de Liberación Nacional, ELN, y que en este proceso se le dé un papel activo y protagónico a la participación de la sociedad civil colombiana. Su preocupación por el asesinato de cerca de 200 personas lideresas de lo que va del 2016 a la fecha y en pleno proceso de paz. Llamamiento al Gobierno colombiano. 1. Agilizar el proceso de la implementación de los acuerdos de paz que conlleven a una Colombia con justicia social. 2. Reforzar todas las medidas de protección posibles que aseguren la integridad física de las personas lideresas y defensoras de los derechos humanos, como a las personas que hacen parte de la oposición política, como es el caso de la Marcha Patriótica y Congreso de los Pueblos y de otros movimientos sociales, que vienen siendo asesinados y amenazados por grupos paramilitares. 3. Poner en marcha el cese al fuego bilateral en el marco de las negociaciones con el ELN. Guernica, a los 25 días del mes de noviembre de 2016. Víctor Torres, de la Emigrados Sin Fronteras en Vialdudeu. Representación de Emigrados Sin Fronteras. Bai, talde hau, lehen badakizu, gure garapen proiektuetako parte da. Aurkeztu egin proiektu bat, eta onartu egin gendun, eta Bitor beragun zen. Orduan, batez be edukinera joango gara, guk alde bozkatuko dugu, seguru gainera, eta batez be, bake prozesu hau oso luze jota dabil, oso luze gainera momentu baten ematen hon, akordio batera iritsi ziren, hori gero danotak ikusi gertatu zen, referendo bat egon zen, eta berriro ere berartu behar izan dabe, eta berriro ere bigarren akordizo batera iritsi dut, hori da antza implementatuko dena. Eta egiten den gauza guztiak gitxi izango dira horrek indarra hartzeko, oso gauza fragile da dakizuen moduan, eta indarra hartzeko, eta apoioa bada mozino bat onartzi udaletxe honetan, Gernikek badeko pisu esteko esan beharripe, eta gure aldetik horren alde egitea nolabaiteko importantza edo granotxo bat izango da, baina dana izango da gitxi, betiko moduen badauz aldeak, badauz ondino bertan be horren kontra dauen zenbait talde. Bai, orduan indartu behar da, eta ahots internazionalak garrantzi handia dekie horretan. Eta asko gustatu eta puntu baten esaten dagoena, y que en este proceso se le dé un papel activo y protagónico a la participación de la sociedad civil colombiana. Ze hori espada egiten, eta hemen ere, hori espada egiten, ez da bezer lortuko. Bakarrik nahi neban komentu zuko esan duzuna,
Klaro, nik batzar bat eukin eban eureka sarin hau, eta zelako garrantzia moten dutien Gernika. Gernikak mozino neri baietxe zatie. Internazionalki dekon importantzia dela, eta horregaitzik espero dugu impulso apurtzu beti zetie gure partez. Mozino honen aldekoak hau batez onartzen da. Erreguita galdera. Bai, arratsaldeon. Nik galdera batzuk egin gure dotez, galdera danak bat izan ezik, baina, hile honetako gertakizun batzuei buruzkoak dira, eta, gauza diferentei buruzkoak dira, baina gure dotez kokatu hausnarketa baten, zezuke Jose Marik pasadan osoko bilkuran amaitu zen duen hausnarketa bategaz, eta gauza batzuen artien esan zen duen gauzek ondo egiten zabizela, baina dana hobetu aldala, eta provokazio hori ez erantzutie, eta ilusinoz lan itxezala zeuen borondatie. Eta guri oposizioari dagokigula gauzak zergaitxik, zetako eta zelan egiten diren jakitie, kontrola eta lankidetza emotie, eta oposizio gardena arduratzua eta eraikitzailea eskatzen zen duen. Hori aktatik pasadan osoko bilkura bateko aktatik hartu dut, eta ondo hau, badoz gauze eskakizun horrekaz, baina kontu edakuk ez dugula ikusten gobernua eta bilenik ez garden ez gauzak behar bezala komunikatzen edo ez da egite, eta galdera batzu deko guz, eskatuta gauzelako kontrakoa ikusten dugulako gobernuaren aldetik. Eta, egingo dut galderak eta igual erantzuna baldin badago, erantzuna badago, bagian oker gauzela pentsa baldugu eta beste tono baten berbaiten hasi halko ginen. Hasiko naz, hemen neurrien dekogun puntu more horregaz, puntu more bat ipinita dekogu, ez puntu more horrek udal honek eta herri osoak emakumeen kontrako bortizkeria salatzeko, arguiatzeko eta amaitzeko aldarrikapen bat da, eta hor dau, eta daue kulturetzien bebai, eta udal honek horren alde egiten dau, eta horren babesa erakusten dau, eta gainera ohar bat dau bebai, portaletan jarrite, pribatuki gure dauenak aldarrikapen hori egin, aldauela uste kulturetzien eta turismo bulegoan, berarentzako puntu more hori eskatu, eta bere lehioan, eskaparatien, kotxien edo gure dauen lekuan ipini. Eta puntu horrek, normalien irauten dabe, aste bete, edo pare bat aste, justo azarbako 25-eko aste horretan izaten da, ezta? Eta, tanok hauze puntu horren alde, tanok hauze puntu horrek udalera ikinetan eta egotearen alde, baina kontu da, ipini dizen 10 puntuetatik 8 kendu indizela. Nonok agindu deuz 8 puntu kentzien. Nik ikusi dotezenak ipinite, eta orain ez dauzenak, variantekoak, musika eskolakoak eta kiroldegikoak. Galdera da, zergaitik kendu diren puntu horrek. Ez dakigu kendu diren, batzutan kentzen diren arrazoi batzuengatik, meteorologikoak edo, eta gure du jakitza etik. Bigarren galdera, bebai, datorre jarrera kontu batea etik, eta urriko txosnak azteko zer ikusize. Urriko txosnak esleitzeko sorteo bat egiten da, urtero egiten da sorteo bat, eta sorteo hori ordenatzeko edo baldintzatzeko zelan parte hartzen da, nortzuk aldauen parte hartu eta arautegi bat dago. Arautegi horren ganien askotan eukidogu hemen katrapiloak, zein arautegi dauen indarrien, 2011koa, lehengoa, oraingoa, arautegi horretan ipintzen dauen ia da etorkizunari begira participaran, edo dan iraganari begira, tienen que haber participado, eta horre ibili gara eta
pasadan urtien bauki gendun hemen katrapillo bat. Urten bez sorteo egin da, eta batzuk ipini da bez txosnak, eta txosnak egon dire, eta gure galdera da, zergaitik txosnak eskatzeko eta sorteoan parte hartzeko arautegile onartu dan justo sorteoaren bezperako egunien. Hau da, urte bete egon bada arautegi barri bat prestatzeko, guztion artien, elkartiek azberbainde, komisioetan landute, zergaitik justo sorteo izen eta aurreko egunien onartzen da arautegi bat. Eskoaz galdetzen, eskabiz galdetzen, eta eskabiz esaten oingo arautegile lehengoa baino biedan, justoagoa dan, injustoagoa dan, hori ez da galdera, galdera da zergaitik egiten dan aurreko egunien. Guk ikusten dugu zen aukerak bi dire alde batetik, edo zezenak harrapatu gaitu, ez dekogu erremediorik eta harineketan gabiz, urte bete lantzeko denbora eukiarren azkenengo egunien arautegi bat onartzen, baina ez dugu emoten, ze aldaketa da, orduan pentsauleike aldaketa horrek argi euki dugu zela, baina ez dugu zela eztabaidatu gure izen eta ez eztabaidatzearren, azkenengo egunien harrapaladan onartzen dugu. Orduan galdera da, zergaitik onartzen da azkenengo egunien. Eta gero beste gauza batzuk, dekiez erikusirik, hori, gobernuak naiz eta esan gure lankidetza eta kolaborazioa eta gure proposamenak entzuteko prest dauela, ez dugu hori ikusten, eta guk sumatzen dugu ez erantzuteko, ez kasu egiteko, eta nik esango neuke, mespretsuz tratatzeko joera bat hauela, eta ipiniko dutez adibide bi, hilabete honetakoak, ez direz sarrak. Azaroaren lauean, oin dela aste batzuk, poliziak atxilotu eban Bergako alkatea Montxe Venturos Andrea atxilotu eban poliziak udaletxeko balkoian Kataluniaren independentziaren aldeko bandera, estelada izenekoa, ipinita eukitzeagaitik hauteskunde egunetan. Gu enteratu ginen prensatik, goiz horretan bertan, kezkatu ginen, arduratu ginen, gugaz anaitutako herri bata, bombardaketaren urte hurrenean ordezkari bat bidaltzen dauena, lore eskaintza egiteko gure herriko sufritu dauen jendiari. Ez da, eta kezkatuta, zer ingendun, telefonoz deitu, Bergara, euregaz berbain, zelan gure elkartasuna adierazi, eta euregaz berbaiten, eurek esan oskoen, importanti izango litzatekela, bakarniken haue oi hartzuna eukitzea, eta gupe holan ulertzen gendun, eta orduan egin gendun eskari bat, azaroak lauean bertan, bozeramaile batzorde bat deitzeko, asunto hau tratatzeko. Jakiteko ia Gernikako udalak, Gernikako herrizek, atxiloketa horren aurrien, arrazoia jakinda zein dan, eta pertsonan ordan, eta gure gugaz anaitutako herri batala jakinde, hause idatzi gendun, ganera, eskari zeitxeaz aparte, emailez bota gendun alkatetzara, egunon, Bergako alkatearen atxiloketa dela eta adierazpen bat adosteko, bozeramailen batzordea deitzeko eskaera egiteko idazten dizuegu. Anaitutako herria denez, erantzun bat ematea beharrezkoa dela uste dugu. Eta gure gendun, ez da baidatu. Eta bestea, pasadan astekoa da, badakigu danok, pasadan hilabetean altsasun gau baten gertatutako liskar, taberna baten gertatutako liskar baten ondorioz, manipulazio mediatiko, politiko, juridiko egindan Altsasuko gazte batzuen kontra, eta zelan terrorismo delito bat leporatuta gartzelan dauzela gaur egun. Eta ganera honek ze ekarri deutzon Altsasuko herrizeri, emoten daue Altsasuko herrize dela Far West, ez da? Eta horren arira, Altsasuko udalak, Altsasuko herritarrek eta gartzelan dauzen gaztien senitartekoek konbokatu bien manifestazio bat Altsasu lemapean, manifestazio isil bat, Altsasu lemapean, egoera kafkiano hau salatzeko. Eta hainbat
udalek, Euskal Herriko hainbat udalek, beren atxikepena erakutsi dutzien, adierazi dutzien, zera honeri, deialdi honeri, eta Altsasuko herriari, eta Altsasuko udalari, eta guk ikusi gendun, Gernikek bai, untxe aitatu dugu, Gernikek sesona dekon horrelako injustizien aurrien eta pentsatu gendun, hauge eztabaidatzeko gai bat izen alzala, eta horregaitik erregistroan sartu gendun, bozeramaile batzordea deitzeko, azaroako 25-26 baino harinau, azaroako 22an sartu gendun, eta eskaria registratzeaz aparte, emailez idatzi gendun, alkatetzari eta kasu honetan Maria Uribe, PNV-ko bozeramaile moduan hartunde, azken asteetan, Altsasun izan diren gertakarien aurrean eta Altsasuko udaleko gehiengoak, PNV barne, PSOE barne, datorren larun batean azaroako 26 Altsasu lelopean manifestazioa deitzea erabaki du, atxilatutakoen zenitarte eta herritarrekin batera, Gernika-Lumoko udalak ekimen honetako atxikimendua erakutsi behar duela uste dugu. Eta gaia aztertzeko, manifestazioaren eguna baino harinau, bozeramaileen batzordea deitzeko eskaria erregistratu dugu. Atxikimendurako testuaren zirriborro bat ere bidaltzen dugu, eta horrekin batera Altsasuko udalak hartutako akordioa oinarri modura. Eta erantzune honino itxaroten gauz. Ez nabil galdetzen ze iritzi dekogun Bergako alkatearen atxiloketari buruz. Galdetuko neuke, baina ez du galdetzen. Ez nabil galdetzen Altsasuko manifestazioari buruz ze iritzi deko zuen. Nabil galdetzen zergaitik ez jakuzen erantzuten bozeramaile batzordeak deitzeko egiten dugun eskaritik. Erantzune alda izan, bai, ez edo ez dakit, baina erantzun bat, eta ez da egon erantzuna, Jose Mari, ez da egon. Algun eskatzie oposizio kolaboratzaile eta ez dakit zer, pues ez dakit. Eta azkena daia, zergaitik ez dan erabiltzen alkatearen eskumena, gurekideak gobernu batzordien parte hartu alizeteko. PNVk eta EH Bilduk adostutako legearen filosofia da gobernu batzordeak publiko izatea eta gure sarrera galarazi egiten da, naiz eta alkatiek eskumen hori eukin. Zagun galderak, errepikatuko dute, ze galderak erantzute gure dut, zergaitik endu dire puntu moreak. Ze prozesu eroan dan, azkenengo egunien, txosnen sosketa arautzeko ordenantza onartzeko. Zergaitik ez jakuz erantzuten, bozeramaile batzordeak eskatzeko egiten dugu zen eskarizek. Eta zergaitik ez jaku gonbitatzen gobernu batzordeak. Erderaz errepikatuko ditut. ¿Por qué se han quitado los puntos morados de edificios públicos? ¿Qué proceso se ha seguido para aprobar la normativa de reparto de chosnas, del sorteo de chosnas del último lunes, el día anterior al mismo sorteo? ¿Y por qué no se contestan nuestras peticiones de Junta de Portavoces? ¿Y por qué no se nos invita a la Junta de Gobierno? A un par de esas preguntas te puedo contestar yo. Una es la de las chosnas. La normativa de las chosnas estaba preparada con tanta antelación que me pareció prematuro pasar por comisión de gobierno tan pronto, y cuando se iban acercando las fechas, revisando si estaba todo de acuerdo, como tiene que estar, me di cuenta que no se había pasado. Esa es toda la explicación que tiene. En cualquier caso, que sepáis que es muy parecida, por no decir igual, porque igual del todo no es, que la que aprobamos en el 2011, y desde luego que con el mismo espíritu, que aquellas asociaciones o clubs que más déficit acumulan a lo largo del año, y que normalmente es porque más gente menor de edad está en sus filas, pues que tengan una oportunidad más de hacer que ese déficit sea un poco menor con el dinero que pueden ingresar en la chosna. Y así sus familias, pues porque sus hijos jueguen o intervengan en esos clubs, pues tengan que pagar menos.
Pero vamos, el motivo de que justo coincidiera en esa comisión de gobierno, por lo que te he dicho, porque se había preparado con tanta antelación que al final de poco se hace tarde. Y en cuanto a lo de la comisión solicitada, la Junta de Portavoces solicitada por el tema de la alcaldesa de Berga, bueno, voy a hacer un pequeño recorrido. La alcaldesa de Berga fue denunciada por mantener la estelada en el ayuntamiento el día 27 de septiembre, día de las elecciones autonómicas, y el día 20 de diciembre del 2015, digo, que fue el día de las elecciones generales. Por mantener la estelada fue denunciada. Tuvo 2 citaciones judiciales, el 5 de abril de 2016 y el 17 de octubre de 2016. Esas citaciones eran pues para que fuera a declarar a los juzgados de Berga y bueno, y ella pues, no se presentó. El 4 de noviembre los Mossos de Escuadra fueron a su casa y le llevaron al juzgado a declarar. Bueno, y como dijo su abogado, Salellas, creemos que eso no está bien, y no solo eso, sino que consideramos abusiva y desproporcionada la detención porque la libertad de expresión pues no es un delito. Ahora bien, también os recuerdo que nosotros tenemos aquí un antecedente en este ayuntamiento, que también nuestro alcalde, José Mari, por conceder el premio Guernica por la Paz y la Reconciliación, contando con la unanimidad del jurado, ese premio que se otorgó a Jesús Eguiguren y a Arnaldo Tegui, por eso fue imputado. Y estuvo imputado más de un año en la Audiencia Nacional, hasta julio del 2014. Bueno, pues en este salón de plenos, durante todo ese tiempo, nadie se pronunció en su favor, ni en defensa de él. Nadie. Y bueno, y hoy, a día de hoy, tampoco. Entonces, lo que veo es que parece que para los de casa, pues nada ni caso, ¿no? Para los de casa no hay ni siquiera un gesto, y bueno, lo pedimos para otros, pues no me parece coherente. En aquel caso no se convocó ninguna junta de portavoces, y en este tampoco, sin más. Punto moreari buruz, nire departamentokoa da, eta guk ez dugu eskatu kentzeko inolako punto morerik, osea, que suposatzen dugu igual jauzingo zirela, edo, bat, guk ez dugu eskatu kentzeko. Ez dela jauzi. Zortzi puntu moretan jauzi ezkero lurrien geratzen die, eta nolok batu jarritzen ez bat dira. Ez die desagertzen eta ez goizek aizek eraten. Nik horrengari bakarra dakitz, hemen, Berton, Berton udaletxe aurreko abesti ez dakitz. Besti ez du jakin ze puntu den. Bene, udaletxe aurrien hemen plazan, ibil ziren koloketan horre, eskudo bada horre museoan, horman koloketan egon ziren, josten, edo ez da Josiba guen ja, Da pareja dut etoz jaten, jo, betxu, horman eskudon alban josten, horre deuze. Eta hemen bestien be eskudon alban imitzeko dire, esan duten, jo, anestizia iminitzela udaratzeko balkoien, eta kulturetxeko balkoien, dolan imizan, beste egizuz. Beste puntura nik ez dakitze. Hori bai, hor koloketan joan ziena. Jakingo dugu, kaldetuta. Ia ze pasetat. A ver, nik ez dakit, bai. Galdera bat zi, edo zer? Ez jarraitzeko... Erantzuna iztekoton dino. Zerena? Aber zergaitik ez diren deitzen guk eskatzen dugu zen gobernu batzordeak. Eta bozeramaile batzordea parkatu, bai. Ez doztazu erantzun. Mikrofonari esango doztazu aktan. Ni guztok erantzun eukin dozule, nire ustez. A ver, hasiko naiz Iñakik esan dauen azken horretatik, Jose Marin impugnaziotik eta aklaratzeko, nik ez dut ulertu ze esan gure dozun horregaz. Esan gure inputatuta egon zanean, egon zan Jose Marin inputatuta zuzenean, baina hor barruen, inputazioan irakurtzen baduzu testoa beste izen batzupe agertzen dira bigarren maila bate. Bai? Osa, Gernika sariko zeran egon garenon izenak agertzen ziren.
hemen inok ez dauela horren alde egin edo ez dakiz gure esan duzun, plenoan ez dakit tratatu bazan hori, baina guk, gu gobernuan geunden. Gu gobernuan geunden, eta Jose Mari alde ezkendun egin edo zer gure oso esan. Zer, bozera mailen batzorde bat? Bai, konbokatu alda, Iñaki, konbokatu alda. Zuk begira txiklea tentza aldozu, nahi duzun beste, apurtu arte gure badozu, baina benetan ez dut ulertzen hori zertara datoren, ze Jose Marik gure apoioa euki dau eta ezke ba. Bueno, en fin, hasiko gara atzineko gauzekin eta ez da gai hau. Ez da gai hau, baina zuk esan duzunez argitu nahi neban hori, bai? Eta horregatik ez dugu ezer egin Bergako alkatearen kasuan, horregatik Bergak zer daukazer ikusirik horregaz. Gure anaituta dagoen herri bata, bere zuek esan dozuen moduan ganera, bere alkatea jaso eban injustizia argi bat eta zapalketa argi bat, eta Gernikak ez da kapaz ezer esateko, anaikidetza zertarako da. Urriko azken astelenean etorteko eta bombardaketa egunetan eta gu bertako fira denean, zertarako diez. Holako momentuetan eskara kapazak aurpegi emateko eta gure babesa adierazteko. Gu ganera, burik esan dagoen moduen, ez dugu eskatzen, orain ez da importa, alde zauzien, babesa motaren alde, kontra edo ekiz. Hori ez da importantea. Importantea da, eskatzen direnean bozera maile batzordiek, eskatzen direnean oposizioak esatzen dauenean, zergati dagoen la callada por respuesta. Azkenengoko biak, uste dute, aipatu dozu zela, baina zerrenda luze bat hau. Zerrenda luze bat hau non egiten diren galderak. Eskatzen diren bozera mailen batzordak edo bestelako eskaerak, eta ez da egoten erantzunik eta hori zoritzarrez, eta kezkatuta esaten dut, alkatetza Jose Mari egin burua gazolan, ze benetan. Zerrenda, idatziz dau, hori demostratu alda. Zenbat izan diren, eta azkenengoko boze hilabetetakoak ekarri. Kontua da, gukitaiko gula impresio hori, eta gainera, oinarrituta burik esan dauen moduen zuk aurrekoan eman zendu nolako zerrenda bat, eta nik esan utzun, zugaz ados nagoela, ze izan behar dan oposizioa, bai? Eta horregatik eskatzen duguz bilerak zuekin, eta batez be alkate jaunarekin, eta ez dugu eukiten erantzunik. Eta ohitura hori alkatetza honek deko azkenegoko urtietan, ez emoten da, la callada por respuesta eta gaia usteltzen izten da, oza, denpora pasatzen eta ez da erantzunik emoten eta jazta, amaitu da, ez denpori pasadan ez ja importantzia galdu egiten da. Eta ez da hori gertatzen bakarriko oposizionarekin, sino herritarrekin bebai gertatzen da. Ni bakarrik esan duten aizen da, zuen gandik ikusten dutela koherentzia falta. Da lehen bierrezinek ez pasan egon, oin belek egon bier. Hori bakarrik esan dut. Bueno. Geuse bitikutez nek erantzuteko, hor gaizen ganien, nire naben berbarik engo, horren ganien. Egize da, 2013-en gareneko sarrizek emongen duzen, eta inputatute neu bakarrik egon nintzen. Neu bakarrik egon nintzen, juzu edure. Beste inorbez, neu. Urte beti egon nintzen, imputado un año entero por entregar los premios de la paz y la reconciliación, y el único imputado fui yo, nadie más. Lo pasé mal, hasta que, no sé si quedó sobreseída, o como se dice la causa, el 30 de julio del 2014. Bueno, ya sé yo quién estuvo al lado mío y quién no estuvo. Punto. Y no quiero poner nombres ni decir nada. Sé quién me acompañó al juzgado y quién no me acompañó. Y sé quién me dio ánimos y quién no me dio. Y sé que pasé un año malo, pero pasó. Y ya está, y seguimos aquí. Y se acabó. No quiero decir nada más.
nik eur geusebi. Bata da altzatzukoa. Egize da, bosera maile ez duen, plenoa gaur dau, da pentsen genuen, gaur, hemen, zeu zerren gule. Bosera mailen batzarrien ez da presenteu, doin galdetu dozu. Bueno, horrek eusik izan ziren urrizien amagustien, goizaldien, antza taberna baten, geuse batzuk gertatu ziren. Prentzan urtengoan, zelan gordazo bilbi, egon zila euren parejakaz, eta paliziaren bat hartu nguela, horrek geuse gertu ziren prentzan. Bueno, Iruñako juzgaduen, juzgado de instrucción número 3 de Pamplona, hango juezak esangoan, hanbi erango esan atxirotute, edo zita sinatuko inguen ara joateko. Eta juzgaduak esan zan que quedéis acusados de lesiones y por atentado a la autoridad. Vea, gero, Juzgado de Instrucción de la Audiencia Nacional de Madrid, jueza batek, San Juan, hango juezari inibetetu en este caso, yo me hago cargo y les acusó de tema de terrorismo. Con lo cual nosotros lo compartimos y estamos de acuerdo con la declaración que hizo el gobierno foral en favor de que vuelva otra vez al juzgado de Pamplona y que no sea terrorismo. Y hoy, si se puede acordar algo, lo acordamos aquí, no hay ningún problema. Bueno, beste gai bat izen da, hori gonbidapena Junta de Gobierno ahora, ¿está? Bueno. En asuntos delegados por el Pleno a la Junta de Gobierno, la Junta de Gobierno tiene que ser pública, igual que es un pleno. Un pleno es público y si el Pleno delega asuntos en la Junta de Gobierno o Comisión de Gobierno, también tienen que ser públicos, lógicamente. Pero en el caso de Guernica no hay. Este Pleno no ha delegado nada en la Comisión de Gobierno. Absolutamente nada. Las cosas de Pleno, el Pleno es público, viene Oismendi, vienen los periodistas, viene quien viene, se sienta aquí, cada uno opina, cada grupo político y cada concejal o concejala opina y punto. Bueno, y tenemos Pleno, tenemos organismos autónomos, 4 organismos autónomos, con sus juntas correspondientes, donde están representados los equipos el equipo de gobierno, la coalición de gobierno y la coalición de la oposición, las comisiones informativas, las mesas de contratación, pero luego hay una junta de gobierno. Lógicamente hay una junta de gobierno, que hay un equipo de gobierno, Eusko Abertzaleak, EAJ-PNV. Y en esa junta de gobierno se aprueban las facturas, proyectos, pues como el de Santa Lucía que se acabó hace poco, este que está en marcha entre Saraspe y la Cruz Roja, y así sucesivamente. Esas cosas se aprueban en la Junta de Gobierno, el equipo de gobierno. Luego, el orden del día y las actas, lo que se ha decidido en ese equipo de gobierno, se transmite a todos los concejales, o por lo menos a todos los grupos, yo creo que a todos los concejales. Gardentasune esan duzu. Gardentasunegaz. Bai. Así eran apunte dut. Bai. Ah, bueno. Baina, pentsetan zure ez esan duzu. Hori ulertu dut. Bueno, pero yo os voy a recordar una cosa. Porque claro, uno lleva tiempo aquí. Llevo aquí sentado de alcalde algo más de 9 años. Y solo quiero recordar, porque algunas cosas se olvidan, a mí no. Y os voy a demostrar con documento oficial que está aquí, que es el acta del Pleno del 13 de julio del 2007. Y ahí pueden testificar, porque las mismas personas que están ahí sentadas, la interventora y el secretario estuvieron en ese pleno
y en la comisión de gobierno que voy a decir. En ese pleno, si miráis, en la página 19, nombramos un coordinador del equipo de gobierno, coordinador de las diferentes áreas. ¿Para qué? Pues la idea era para coordinar, como su nombre indica, para coordinar, controlar los gastos, evitar duplicidades, cosas de ese tipo, etcétera, etcétera. Pues vosotros, o quien os representaba en aquel momento, en la Comisión de Gobierno del 18 de julio, y ahí están el secretario y la interventora, que también estuvieron, le vetáis a ese coordinador. Y tiene que abandonar la Comisión de Gobierno, para sonrojo mío, pero me callo. Porque si estás sentado, estás gobernando y alguien nombras un coordinador y lo vota y le dice, tú, ¿qué pintas aquí? Fuera. O sea que con eso creo que he dado bastante respuesta. O sea, tengo cosas para los demás, pero para mí no tengo. He tenido actuaciones, para mí no, pero para los demás sí. Eso lo he vivido yo. Y no es agradable. Siendo del equipo de gobierno, a la calle. A uno que has nombrado coordinador. Y a vosotros se os pasa toda la información, toda, absolutamente toda. Y entonces ya he dicho cuál es la función o la labor de la Junta de Gobierno. Esa es la que es. Bueno, nik bakarrik insisti du. PNVk eta EH Bilduk onartu daben legearen filosofia da publikoak izatie eta gure neuke jakin, ia PNVko kideek, hemengo PNVko kideek filosofi hori konpartitzen daben edo alkatearen filosofia konpartitzen daben, esan gure dut. Geure ordezkarizek, gure alderdiko ordezkarizek, EH Bildukoak eta PNVkoak lege bat onartu dugu eta lege horren filosofia da gobernu batzordeak publikoak izatie. Legeak izten dauz bidiek hori egin ahal izateko. Kontu da, alkatetza kontran dagoela eta ez dagoela gure, gobernu batzordeak publikoak izatie, edo gu behintzat joan ahal izatie. Nik ulertzen dut PNVk eta EH Bildu ados gauzela publikotasun horregaz. Horregatik oker banau gure jakin. Oin hartien ez da zuen okinolako filosofirik ez da. Oin deko zuen. Segun ze alderdizen zauzien gobernetan edo oposizioan deko zuen filosofi bet edo beste bat antza. Hartu. A ber, por alusiones esaten da moduen. Lehengo biderrez eskatu ebenien zuen kide bat gobernu batzordien egotie, idazkariak esan eban, eure beraren eritzizez, hori ez dala legeak esaten dauena, eta esan eban iratiri bestela ekartzeko diktamen juridiko bat horren kontra. Eta itxaroten gauz. Ni behintzat, Ez dakit diktamen juridiko bat zer dan, guk idatzi bate sartu dugu horren inguruan. Ez dakit diktamen juridikoan ezin dut sartuen, ezelako jurista, baina idatzi bat bai sartu dugu. Baina ez dut nik hori galdetzen, nik galdetzen dut ia hemen gauzenok partekatzen dugun publikotasunaren aldeko filosofia hori guk geure potoekaz Gasteizko parlamentuan onartu dan legearen filosofia hori, edo ez, hori da galdetzen dutena. Nire ustez, geure ustez, borondate politikoaren kontu bata, ez da lege kontua, borondate politiko kontua da. Gure izen ezkero, zahar gaitezke gobernu batzordera. Kide modura
espektadore modura, nahi da modura. Gobernuaren esku dago. Kontu da, filosofia hori partekatzen dugun, ez dugun partekatzen. Bueno, neke hori amaitzeko atzera gogoratu, zeran gu 2007 koordinadore bat imingen delue. Area desberdinetarako, zuen ordezkariz, eta pikutara bota zen duela. Errespetu bat bari. Eta hor dauz, notario moduen, esan dute moduen, idazkariz eta kontu hartzailea. A la calle. Osea, zuen filosofia hori da. Da oin oposizioan egon da beste filosofi desberdin bat. Ondo do, ondo do. Hemen gardentasune osoa, totala. Eta dokumento guztizek bideo zuzenak euko dozu ez. Dokumento guztizek. Hemen izin da koherente. Gardena, baina koherente bai. Bueno, nik eskertzen dute historia lekzioa. Galdera mantentzen dut. Nahi du jakin, eta idazkarizari galdetuko dutzat, ia osoko bilkuran eskatu aldiren urrengo osoko bilkurarako idatziz erantzuteko galderak oinen aldotez egin. Baiz da, bale. Orduan, gure benetan egin dutezen galderak idatziz erantzuti gure dotez. Lehenengo izen da, zergaitik endu diren puntu moriek, informazio hori dekosunien mesedez idatziz eta hurrengo osoko bilkuran aurkeztu. Bigarrena da, ze prozedura eroan dan txosnen arautegia onartzeko, ez zergaitik onartu dan azkeneko gune, hori zeratu da, ze prozedura eroan dan, eta zeitik ez dan gugaz konteu. Eta hirugarrena da, zeitik ez jakun erantzuten, eskariak egiten dugu zenean bosera mailen batzordiak deitzeko. Bueno, a ver, epizatu oinartean duzun berba guztiak gakoak sobran egon dira. Danak egon dire, zehoin idatziz, hasieran esamazen duen, idatziz konteste diatzu. Osorik. Eta aktan agertu gara eta arekaktak erantzune hori da. Akta, idatziz. Akta, idatziz, eduko dozu. Erantzune nikoa izen da. Idatziz kore dut erantzun hori. Zebe nahi izen dozuen erantzun ez duzu egin, klaro. Zebe nahi izen da ez duzu egin. Baaneko zuen erantzune, aktan agertuko da, erantzune. Zangi, engo dibidazkarriek, akta, dauko dozu erantzune. Bale? No, bale. Nik eskatzen dut idatziz erantzune, No, bale, con el akta no, bale. Bueno, galdera gizan badau? Ez? Bueno, ezan bat, datorren barikuen, adakizio 2007 hasi ginen, gabonetako argizek biztu, mieri, kastola eta eskolatako mieri euren gurasoakaz eta txitxamuakaz etorteko, arrazaldeko zeitan izango da. Hau da, 10 gitxienez, 2007koaren, kontetamos 10 dire, 9 urtien. Gero, kurtu zuelez, hasi gara horrek obrak Sarazpeta Kurrojakoak. Klaro, oin Gabone, oin datorren hilien, hori konbenizioa konstruzionekoa dalata, 12 egunien bakargetzen de bier. Osea, que luzetxu, guk harina ametxuko dilata onginen, ez Gabona baina harina. Baina, igual martizen erdira arte do luzeteko dire. Ezer bier badozue, bialduko jatzu zueri, txasine guzti-guztizeri, hemen eskute berrek ez da, hor da hori idazkarizia, hor da kontu hartzailee, dana, bi edozuena eskatu. Bariko negusten bagara, bariko erarte, eta ostantzien, urungo osoko bilkurar arte egitzienez.